Markel, zein da zure reakzioa esaten badizut, Reala orain momentuan Europako taldea edo bigarren mailako taldea izan daitekeela datuetara joaten bagara? Datuak normalian egia esaten dute, hortaz, alde horretara heldu beharko gara etorkizuneko sinesmen hori mantentzeko, ez? Bai, denok ezagutzen du zein den taldearen egoera, hasiera oso kaskarra izan zen eta gero gitxinaka pixkat argia ikusten joan gara, baina oraindik lan handia falta egiteko eta gaur ekarri ditugu datu batzuk, futbola ez da egon, behintzat kluben futbola eta Realaren falta hori daukagu ere, orduan goazen pixkat repasatzera zein den taldearen egoera datuak kontuan izan da, ze datu batzuk oso onak dira, baina beste batzuk oso txarrak dira eta gauza nahiko aldatzen da. Hori da, gaurko kasuan sailkapenak ekarri ditugu, Reala zenbait egoera ezberdinetan kokatu dugu, transfer marketen bidez, hau, aipatu behar dugu ez dugu lagu kasmatu, la pinzarra de Quintanatik hartu dugu, orduan, eredutzat hartzen ditugu horko lau kazetariak, hortaz, gaurkoan, modelo hau ekarri dugu. Bai, kopiatutako bideo edo formato bat da, euneko eunean, hau da ez da gure meritua, baizik eta pasaden astean ikusi genuela eta oso interesgarria egin zitzaigun. Ordan gaur, Realera bakarrik aplikatuko dugu, eta nahi baduzu, hasiko gara, Realaren konparaketa bat egiten, bai etxean eta bai kanpoan. Hau da, Realak partida guztiak etxean jokatuko bazituen ze postutan egongo zen, eta kanpoan jokatuko balitu ze postutan egongo zen. Etxeko kasuan, Reala 11. postuan kokatuko zen sailkapenean eta kanpoko kasuan 15. Hori da, 3 garaipen dira, berdinketa bat eta 2 porrota. Gisa esan da, anoeta gotorleku bihurtzean ikuste, denboraldi guztietako helburu garrantzitsuena dela, ez? Etxean fuerte ibili eta azkenean zaletuekin batera, partida horiek aurrera eramatia. Hau esan da, Reala nik uste alde hontatik ez dituela espektatiba guztiak bete. Ez, eta nik uste dut ez dela oraingo denboraldiko zerbait, baizik eta Imanolen azken garaiko etapa horretatik datorrela. Realari azken aldian asko kostatu zaio anoetan, batez ere bere aurkariak atzean sartu izan direnean, ze partiden gioia hori izaten da normalean, ez? Reala protagonista baloiarekin eta atzean sartzen ziren talde horiek oso zaila egiten zioten taldeari aurre egitea, ez? Gero egia zen, Imanolek lortu zuen zerbait izan zen taldea etxetik kanpo oso indartsu izatea eta honi ez diogu oraindik jarraikortasuna eman, ea Sergio Franciscok hobetzen dituen zifra horiek, naiz eta nahiko zaila izan. Kasu honetan, zailkapenean, kanpoko partiden zailkapen honetan, Reala 15. postuan ongo litzateke, gisa esan da datu oso kaskarra da, eta nahi badozu, zuke apatozun Imanolen etapa horrekin konparatuz, 23-24 denboraldian, Reala 4. postuan egon zan, kontuan hartuta kanpoko partia guztiak, eta 22-23an ere 4. postuan. Hau esan da, gogoratu behar dugu Imanolen etapa horretan, bazkenean ezaugarri garrantzitsuenetako bat, zan lehenengo 15-20 minutu horietan fuerte gora jun, eta normalian Realak gola sartzen zuen, eta hurrengo, gainontzeko partida atzian sartzen zan ez, horren azkenean horixe zan gakoetako bat, garapenetarako. Eta orain ikusiko dugu, zergatik Realak ezin duen datu hori eutxi. Ze orain, sailkapenak edo Realaren egoera minutuka banatzen badugu, hau da partidaren faseak orain momentuan lehenengo minututik 15. Ikusiko dugu, Realaren datua oso kaskarra da, ze Realak lehenengo minututik 15. minutura arte jokatuko bazuen partida bakarrik, bigarren mailako taldea izango zen, hau da, Realaren partida hasierak oso txarrak dira, eta ez dakit zein den arrazoia. Taldeak ez duela entrenatzailearen mezuan sinisten, taldea ez dela entxufatuta ateratzen zelaira, ez dakigu zer den, ez? Ez, kontzentrazio falta, agian, denak pentsatzute partida errez jungo dela eta azkenean ez dixeolaz, azkenean, gu txikitan futbolean joko katzen genunean, entratzeak berdin esaten zuen, ez? 2 zatietako lehenengo 15 minutuak erabakigarriak dira, garrantzitsuenak dira. Orduan, entxufauta atera eskero, lehenengo pauso hori eman da kasu. Eta kasu hontan Realak etxeko lan bezala duen, lanetako bat da, ez? Pendiente duen gauza bat da. Bai, kontzentrazio falta, konfiantza falta, ez dakigu, baina Realak hain karakteristiko zuen ezaugarri hori, bai Imanolekin eta bai Sergio Franciscorekin lehen pare bat partidetan,
galdu du, zeharo galdu du, eta ikusi dugu atzetik jartzen dela ia beti markagailuan, eta gero markagailuari buelta matea ia ezinezkoa egiten zaiola. Gero gainera 3 goldia, ez? Ustot lehenengo 5 minutan. Realak 3 gol jaso ditu. Bai, 3 minimoa nik esango nuke. Asko izan dira, eta beti atzetik markagailuan, beti atzetik. Gero, joaten magara, partidako beste fasetara, egia esan hor, nahiko egonkortzen da asuntoa, eta Realak adibidez 15. minututik 75. minutura arte partidako erdi zati hori izango zela, hor ja egonkortu egiten ditu eta 10. postuan kokatuko zen liga fiktizio batean, ez? Baina ikusten dugu hasiera hori lastre bat dela orain momentuan, ze gero amaieran ez du konpensatzen. Azkenean tanteo fase hori, egun txepatu bezala oso garrantzitsua da, eta baita ere beste gauza bat eduki behar dugu kontuan, eta jaurtiketa kopurak dira. Ze reala da jaurtiketa gehien egiten dituen ligako 7. taldea, eta dauta unik uste oso nadala, ze reala iristen da, baina asmaketa portzentai unekua oso basua da, ez? Ligako 13. taldia da, eta 9 soilik lortzen du golian amaitzia. Orduan, datu hau oso kaskarra da, eta benetan, ditugun aukeretatik portzentai oso handia sartu behar dozu, partiak aurrera emateko, eta bestela hau gertatzen da. Bai, datu hau gainera denboraldi hasieratik ari gara entzuten, Reala kako txartean ondo hasi zen denboraldi hasiera horretatik, eta bi hilabete terdi beranduago berdinarekin gaude, ez? Efektibitate falta, taldea aurrera heltzen da, baina hor gola falta da. Ez dakigu zein den arrazoia, ze azkenean adibidez Mikel Oiartzabalek 5 gol sartu ditu ligan, gure aurreko jokalari batzuk ere entxufatuta egon dira, ala nola Barrene, baina hor zerbait falta da efektibitate hori lortzeko. Eta hau nun ikusten da ere, orain bota dugun datua, lehenengo zatien eta bigarren zatien arteko aldean. Datu hau oso esanguratsua da, Reala lehenengo zatiko sailkapenean 19. postuan kokatzen da, hau da, bigarren mailako taldea da, eta bigarren zatiko sailkapenean 7. postuan, hau da, Europa Ligeko edo Conference Ligeko taldea da. Eta hau bi aurpegietako txampona da. Alde batetik ikusten dugu Reala lehenengo zatisetan oso kaskar sartzen dela partidara, ez? Azkenean ez du lortzen lehenengo zati horretan taldea egonkurtuta ateratzia, baina beste alde batetik ikusten ari gara Reala erreakzionatzeko gai izaten ari dela. Hau agian izan daiteke aldaketengatik, edo agian deskantzuko txarla hori, Sergio Franciscoren hitzaldi hori oso garrantzitsua bihurtzen ari dela, baina ala eta guztiz ere, nik uste taldia erreakzionatzeko kapazitate hori ukitziak benetan ezaugarri oso ona dela, ez? Bai, arrazoia daukazu hor, azkenean bi eratara baloratu daiteke, bat Realak hasieratik ematen duen irudia eta gero erreakzio ahalmen hori, baina egia esan zaletu moduan keskatzen gaitu, ez? Beti zerbait egon behar izateak erreakzio bat egoteko, ez? Hau da, beti zerbait gertatu behar da edo aurkariak zerbait egin behar du, Realak pauso bat gehiago emateko, adibidez, azkeneko adibidea, Elcheren partida, Elchek lehenago eman zuen kolpea, eta Realak azkeneko momentu horretan lortu zuen berdintzea, baina beti aurkaria da lehen ematen duena pauso hori, gainera, eta pixkat neketsua da, ez? Bai, ikusten ari gara adibidez, Reala aurretik jarri danean markagailuan, irabaztea lortu dala, ez? 3 partida irabazi ditu markagailuan aurretik jarri denean, eta bat soilik galdu. Egisa Barsaren kontrako partida izan zela, eta Barça atzetik juten danean izugarrizko trena da, ez? Azkenean ezin dozu geldiezina da. Baina eta guztiz ere Realak aurreratze hori izatia lortzen duanean, talde efektibua da, eta normalian emaitza onoiek ateratzen ditu. Hortaz, ondorio nagusia hori izan daiteke lehenengo zailkapen hauetan, ez? Realak gola markagailuan aurretik jartzen danean, puntuak aterako ditu. Hori da, nik uste dut ondorio nagusia hori izan daitekeela. Eta ondoren, nahi baduzu beste sailkapen batekin joan gaitezke, hau ja bitxikeria moduan, ze nahiko interesgarria dela. Goleatzaile nazionalen sailkapena eta ez nazionalen sailkapena. Goleatzaile nazionalen sailkapena, hau da, Iberiar Penintzula osoan jaio diren, Espainiako estatuan, edo ez dakit ze izen jarriko diogun honi, ze nahiko gai polemikoa da. Bai, ez? Ez gera lokatzian sartuko gorkoan. Hori da. Jokalari nazionala kontuan izan da,
hau da, jokalari nazionaltzat hartuko ditugu Barrene, Oiartzabal, Brais, Odriozola, Soler eta Gorotxa, ligan kolegile guztiak, Reala zazpigarren postuan egongo litzateke, ligako sailkapenean, eta goleatzaile ez nazionalak kontuan izan da, hau da, nazio honetatik kanpo jaio diren jokalariak kontuan izan gabe, edo horrek kontuan izan da, Kubo eta Oskarson izan direla, Reala 14. postuan egongo zen. Eta nazionalak aipatu dituzun 6 jokalari horietatik 4 etxekoak, zubietakoak, arrobikuak, ez? Horrek ere esate digu etxetik ateratako perla edo jokalari horiek benetan garrantzi handikoak direla taldean, eta gisa da hortik badagola argudioren bat esaten duena Reala kanpo jokalari asko ekartzen dituela, eta hori, egisa da, baina lata guztiz ere ikusten ari gara hemen ere arrobiaren kontu hori mantentzen dela, eta nik uste mantendu behar dela gure filosofiaren parte dalako azkenean. Bai, gauza gaizki doazenean, azkenean etxekoak dira irteten direnak, batzuk espero genituen hor ikustea, eta beste batzuk ez, adibidez Odriozola, ez? Nork esango zigun guri, denboraldi hasieretan gure goleatzaileen zerrenda honetan Odriozola egongo zenik, ez genekien. Baina, azkeneko sailkapenarekin joateko, beste datu interesgarri bat ekarri dugu aurkoan, eta izango zen 2025. Urte osoa kontuan izanik, hau da ez soilik denboraldi hau, baizik eta aurreko denboraldia eta denboraldi hau, Reala 15. postuan kokatuko litzatekela ligan, jaitsiera postuetatik hurbil, eta nik uste dut hemen esanguratsua dela konparaketa pasaden urteekin, hau da Imanolen garaiarekin, Markel. Bai, azkenean oitzu gera denboraldi oso onak izatera, Reala oso lehiakor bat ikustera, eta hori alde batera geratu danean, azkenean ikustari gera saltoa oso handixea dela, eta ondoa ikutzeko nahiko gertu egon dela Reala. Egisa da, beko postu horiek ukitzeko nik uste ez dela oso gertu egongo Reala, denboraldia maieran, baina eta guztiz ikusten ari gera aurtengo 2025ko urte osoa orokorrian, oso kaskarra izan dela. Hilabete terdi geratzen da indiok 2025 amaitzeko, orduan espero dugu posizio hau txarragoa ez izatia, bintzat. Hori da, mantendu edo bintzat pare bat postu igoz, aurreko urtetako sailkapenak ikusten baditugu, hau da, kontu honetan urte osoak ari gara kontuan izaten, 2024. Urtean Reala 7. postuan kokatuko zen, 2023. Urtean Reala 5. postuan kokatuko zen, 2022. Urtean 4. postuan, eta 2021. Urtean 6. postuan. Hau da, orain momentuan 15. postuan gaude. Datua nahiko kaskarra da, baina hortxe dago, eta beste datua da, realistak izan behar gara orain momentuan. Bai, beste zelkapen bat begiratu dut egin momentu baten, belarri xanakan datua, eta bintxe begiradot, bakizu zen bat garren postuan da Reala bataz besteko urteak kontuan hartzen baditugu? Ez. Bigarren basuena da, lehenengoa Barça da, eta bigarrena Reala. Madrilekin berdinduta. Orduan, honek ere esaten digu taldea oso gaztia dela, 26 urteko bataz besteko taldea da, oso gaztia da taldea, eta benetan nik uste datu hau oso esanguratsua dela, ez? Ikusita aurtengo trantsizio etapa hori. Proiektua esaten zaio, hobeto irtengo zaigu, txarrago irtengo da, ez dakigu nola irtengo den, baina denbora behar da, eta hori datuetan ikusten da, emaitzetan ikusten da, talde honek denbora behar du eta proiektuak ere bai, eta datu horrek asko esaten du, ligako 3. talderi gazteena izatea, pasada bat da. Bai, orduan, momentuz gaurko bideoa hemen utzi dezakegu, ez? Gisa ezberdina dela, baina, datu hauek nik ustere testu inguru pixkat eta ikuspegi aldatzeko oso garrantzitsua dira, ez? Azkenean sentsazioak oso garrantzitsuak dira, eta nik uste batzuetan neurketa horretan geixen pixatzen duen elementua dela, baina datuetara ere heldu behar gara, eta hortaz, etorkizunera begiratu baikorrak izanez. Hori da.